Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, Goiuri Mai, egun on ekipo. Egun on, Iñigo, egun on, Mai. Ui, barkatu Mai. Egun on guztioi. Haserre nago, eh? Banekien nik, horregatik jaitsi dizut nik paderra. Baina ez dakit zergatik zauden haserre, Mai. A ber, galdera ironiko bat. Ados. Badakizue gepardoa planetako lurreko animaliarik azkarrena dela, ezta? Bai, orduko 120 kilometroko abiadura har dezake. Bale. Ba, badakizue zer den gepardo bat baino azkarragoa oraindik? Zer? Zer? Espeziea desagertzen ari den abiadura. Oh. 7.000 gepardo baino ez dira geratzen. Hori bai ironia. Oi, lan asko dago egiteko oraindik gaur, gepardoaren nazioarteko eguna da. Abenduaren 4a gepardoaren eguna izendatzea Laurie Markerrek proposatu zuen. Marker gepardoen kontserbazioan munduko aditu nagusietako bat eta Cheetah Conservation Foundationeko sortzailea da. 1977an Laurie Marker Winstoneko Oregongo Wildlife Safarira joan zen eta han Kajam izeneko geopardo umezurtz bat ezagutu eta hazi zuen. Kajam Alemaniako zoo batean jaiotako emea da, Oregonera eraman zutena bere portaera aztertzeko eta hazkuntza programa batean parte hartzeko. 90ean gepardoa Namibian askatu zuten Laurie Markerrek zuzendutako programa baten barruan. Gatibu hazitako gepardoak beren habitat naturalera berriro sartzeko. Eta zein izan zen Kajam askatzeko egun egokiena? Ba abenduak 4. Laurik data hau aukeratu zuen Kajamen urtebetetzearekin bat zetorrelako. Oso bitxia da istorio hau. Ba, bitxikeria batetik beste bitxikeria batera. 1971an Frank Zappa eta The Mothers of Invention taldeak jotzekoak ziren Montreuxeko kasinoak su hartu zuen. Gertaera honek Deep Purple taldearen Smoke on the Water abesti ospetsua inspiratu zuen. Garai hartan Montreuxen grabatzen ari baitzen taldea eta hoteleko leihotik eraikina erretzen eta kea uretan islatzen ikusi zuten. Horrela jaio zen rockaren historiako gitarra riff ospetsuenetako bat. Baina istorio honek badu are bereziagoa egiten duen zerbait. Hala da, Frank Zappa Montreuxko kasinoan gau hartan jotzekoa zen artista, 1993an hil zen, sutea gertatu zen egun berean, abenduaren 4ean. Eta 15 urte igaro dira idazle, poeta eta abeslari handienetako bat gure artetik joan zenetik, Xabier Lete zendu zenetik. Gazterik hasi zen idazten eta bere artikuluak ohiko bihurtu ziren Zeruko Argia aldizkarian. Euskal kantagintza berriko partaide nagusietarikoa izan zen. 1975ean Mikel Laboa, Benito Lertxundi, Joxean Artze, Jose Angel Irigarai eta Lourdes Iriondorekin batera abian jarri zuen Ez Dok 13 taldea. Ziur nago Leteri buruz behin baino gehiagotan hitz egin dugula Durangon. Eta badirudi azken egun hauetako eguraldi hotzaren ondoren eguzkiak berriro berotuko duela dena. Ah. Izotzondoko eguzki neguaren farre, olerkariak noizbait hiri goratzarre, emeki duk itxaroz piztu garailarre, uda berri lamiek larre on batzarre. Uda berri lamiek larre on batzarre. Betik nator ibarrak izoztuta utziak mendia. Eguzkia aipatu dugu, bitxikeria gehiago nahi. Bai. 1946an lau gazte elkartu ziren Memphiseko Sun Records estudiotan. Ez dakit izen hauek ezagunak egingo zaizkizuen ala ez? Elvis Presley, Jerry Lee Lewis, Carl Perkins eta Johnny Cash. Million Dollar Quartet da grabazio mitiko horiek egin zituen taldeari emandako izena. Badirudi jam session hori kasualitatez gertatu zela. Elvis izan zen estudioetara iritsi zen azkena, hori bai, musikaren historiako lehen supertaldea izan zen, dudarik gabe. Egun bitxi honetan baita ere, 1928an, Hebe de Bonafini giza eskubideen aldeko ekintzaile argentinarra jaio zen. Hebe de Bonafini Ensenadan jaio zen Argentinan, Maiatzaren plazako Amen elkartearen sortzaileetako bat eta presidentea izan zen. Erakunde horretan Jorge Rafael Videlaren diktadura militarrean desagertutako detenituen amak bildu ziren, justizia eskatzeko eta haien seme-alaben itzulera aldarrikatzeko. Maiatzaren plazako Amen erakunde horrek ekintza ugari sortu zituen. Unibertsitate institutu bat, irrati bat, egunkari bat, kulturetxe bat. Bonafinik mundu osoan zabaldu zituen bere aldarrikapenak, Euskal Herrian bizi zen errepresioaren aurka sarritan hitz egin zuen ere. Eta orain dator bitxikerien artean bitxiena. Alex de la Iglesia! 1975ean jaio zen Bilbon Alex de la Iglesia. Deustuko Unibertsitatean ikasi zuen filosofia, baina laster hasi zen komikiaren munduan murgiltzen eta hortik zinemara igaro zen. Mirindas Asesinas film laburrak izan zuen arrakastaren ondoren, El Deseok Pedro Almodovarren ekoiztetxeak finantziatu zion lehenengo film luzea, Acción Mutante. Eta hortik aurrera ibilbide profesional ikusgarria laburbilduz. El Día de la Bestia, La Comunidad, entzun hau, perdita Durango. Nola lotzen dut, eh? 800 balas edo, bueno, ez dakit ezagunena, agian, Las Brujas de Zugarramurdi. Baga, biga, iga, laga, boga, xega, zai, zoi, bele, arma, tiro, pun. Baga, biga, iga, laga, boga, xega, zai, zoi, bele, arma, tiro, pun. Zirristi, mirristi. Gaurko saioan gurekin izango diren bitxiak ezagutu nahi dituzue? Bai, Zugarramurdiko sorginen baimenarekin Mendukiloko Kobazuloko sorginarekin hitz egingo dugu. Amaia Gobillar gurekin izango da Mendukiloko sekretu guztiak aztertzeko eta jaso berri duten sariaren inguruan xehetasun gehiago ezagutzeko. Belarodoko mojen kasu misteriotsuaren inguruan sakonduko dugu, jaungoikoaren izenean. <laughs> Eta kulturaz, Azpeitiko Kultur Kooperatibak antolatutako 2026ko Arkupe Hotsak egitasmoa ezagutuko dugu. Eta Eneko Iturbek hainbat notizia bitxi ekarriko dizkigu gaur bitxikerien eguna delako. Ba, gepardo bat bezain azkarra eta arina izango bagina bezala, hasiko gara edo zer? Venga. Plazak sutan daude eta antzokia erretzen ari den sua uretan islatzen da. Baina guk, sorginok, beti dantzatuko dugu suaren inguruan. Egun on bitxikeria zaleok, abenduak 4 ditu gaur, eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egun on. Egun on guztioi, haserre nago ez ahaztu, eh? <laughs> Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeiza Arandi, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1083garrena du. Goizak 10:18, abenduak 4, gu 3 hurrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan entzuleok ongi etorri guztioi esandakoa, Naiz Irratian zaretela, bigarren kafean. Voy a escribir algo que duela, porque me jode que todo se muera. Puedo dormir con esta pena, pero la culpa es una cadena. Mientras yo me retuerzo en el dolor del ángulo muerto para curarse. No hay atajo en mi WhatsApp. Estás muy abajo. Ah. Hace frío en Donosti, es puto verano. Como Olivia veo tu cara en cada coche blanco. Merina Grisen kantuanekin abiatu dugu gaurkoa mejor, hemen ere hobeto gaude. Hori da nere gaurko maite dutetako bat, eh? Atzo esan nuen, bai, osorik negoela, baina erdi eskastuta, Goiuri kezkatuta zegoen, baina esan nizuen, gorputzarekin negoziaketak abian nituela, eta negoziaketan akordio batera iritsi gara, eta nere gorputza osatuta dago. Oraindik tripak pixka bat hola nahasita dauzkat, baina inor ez dadila kezkatu. Hontan behintzat ez garela iriko antza denez. Goizeko 10:20 kantu honekin abiatu dugu esan da bezala, eta gure txatera begira ere jarri behar dugu. Egun on dio Gorkak. Durangora nola jantzita joan behar gara, Goiuri. Bueno, ba, Egohaizea dator. Eguraldiari begira jarri naiz, eta ez da aurreko urtea bezain hotza izango. Astelehenean gainera eguzkia soilik ez dute iragartzen, hau da lainorik eta ez dut topatu. Eta temperatura altuak, eh? Marrazki, a ber, 21 gradu, eh? 21? Bai, barkatu, igandean ari naiz. Bueno, astelehenan 19 gradu, Goiuri. Bai, bueno. Ja, pentsa, bihar ja minimak 12 gradukoak dira. Hori nahiko jasangarria da. Eta, Zer? Bai. Bihar minima 6 gradukoa da. Txin, txin, a ber, ze Mexikoko Durango begiratzen Ez, ari zara? Euskal Herriko Durango, Goiuri. Minimak bihar 6 gradukoak. 12 gradu. Maxima 12 gradukoa. Maxima 15. Ez da egia. Nere iturriak hori dio. Nere iturriak dio minimak 6, 12. Eta igandean ja eguzkia. 21 graduko maxima Ez que bihar ez da larunbata, eh? Badakit, Ah, vale. larun Ez que pasa zara igandera. Hemen larunbatean dago, laino, euririk gabe, da pixkat egun trantsiziozkoa 13ko minimak, 19ko maximak. 16ko maxima, bueno. Ikusten duzue, Benetan, Goiuri, Durango País Vasco jartzen dit hemen. Iturriaren arabera, ba, desberdina dela esaten dut. Aldatzen ari da, egoaiza sartzen ari da, Goiuri. Egia esan, bihar goizean euria egingo du, baino gero ja, badirudi ez duela euririk egingo, eta hori eskertzekoa da, bereziki, jendea ez dela ibiliko, ez delako ibiliko, aterkiekin, aterkia iriki, itxi, kin, kan, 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 kan. Bai. Hementxe diote, zorionak Mai eta Bea, zorionak Intu Jairi urte betetzeko ospakizun, horregatik, joan dizuela ba, nire maite duta da, ba urduri nagoela, zelako abentura eta desbenturak izango ditugun larunbatean, atentok ibili, argazkiak, bideoak denetarik egingo dugu. Ba, bai, egin beharko ditugu, bideo mordoa, bai. 22,5eko puntuak eta dantzan diote hemendik. Bueno, ba, aizu. Nahiko txukun, niri dantza pauso bat joan egin zait. Zergatik joan zait, ari nintzelako entzuten, Pelli Lekuona lankideak bidali digun Sor Citroen. Entzun duzu hau? Ez. Oi, oi, gustatuko zaizu. Sor Citroen. Baina gero entzun behar dugu. Ez, gero erreporrak bere estetika propioa dauka, Baina goiza alaitzeko, ba hauxe bidali digute. Mai Gorostiaga Pozo. Gracita Morales zan protagonista, Zortzitrenen. Ah, bai, ez naiz gogoratzen. Bai, esango nukeela bai. Kantua Anton García Abrilena, ez? Bai, hoi da. Bai. Baina ez ahaztu haserre nagoela, eh? Nire <laughs> Barkatu, Mai. Gaur maite dut ez, gaur maite dut eza. A ber, nola kontestuan jartzeko. Atzo irakurri nuen aldizkari baten izugarrizko titularra, ez dakit ze ospetsuk, izena ez dut aipatuko, ez dudalako nahi, eman dit, ez dakit zenbat euro, eman ditela kausa baterako, ez dut aipatu kausarik ere. Eta hori askotan gertatzen da, ez? Ospetsu famatuak direna, ba, ez dakit ze, bai, ez dakit nork eman ditu hainbeste dolar edo euro, ez dakit ze kausarako. Ba, aizue, ba, eman eta ixo, ez esan ezer, porque ez dakit erabiltzen baduzue hori, gero publizitate egiteko zure zeari buruz, ba, ez zait justo iruditzen. Eman dezagun ni etxetik atera naizela eta euro bat eman diola, ez dakit, eskari bat, eskale bati. Eta joten naiz egun guztia esaten naizue, euro bat eman diote honi, euro bat eman diote honi. Ba, ez dakit, baino ez zait justo iruditzen eta ez zait batere gustatzen. Eta honen harira, eta ez dut gehiago sakondu nahi gau hauetan, gorroto dut edo, ez dut maite, Gabonetako telebistako maratoiak. Punto, hor uzten. Gehi bat. Ah, orain ulertu dut. Ba, nere maite duta da, ilargia dagoela Geminisen. Barkatu. Bai. Bai, gaur goizean bialia eta argazki bat jartzen duena, luna llena en Géminis. Luna llena en Géminis. Eta nahiko duzu nik hau interpretatzea, Ba, Goiuri. noski baietz. Ez daukat ideiarik ere. Gaur super ilargi dagoela, hori badakit. Ilargi betea eta oso handia Ah, claro, eta zu zara Géminis, Ni Géminis naiz, hori bai, barkatu zen hori bazenekiela, Goiuri. eta horrek esan nahi du Ez, Merkurio retrogrado egon den bezala, egon da. egon da, ilargia Geminisen dago, ez? Baina ze esan nahi du horrek? Bueno, ba, galdetuko dugu. Ez dakit oso ondo. Hemen norbaitek baldin badaki honen inguruan, ba, lagun gaitzala. Ikusi nuen lehengon, atera zitzaidan reel bat, nahiko xelebrea. Ze Goiuri? Bueno, jartzen du, honek esan nahi duela, ilargia bihurtuko dela ideia, konexio eta hitzen inspirazio iturri. Beraz, aizu, nahiko ondo sormenerako eta gauden giro honetan, ez? Durangora goazela gaur, bihar hasiko dela Durangoko azoka, beraz, ez dakit, ideia, hitz eta konexioen inspirazio iturri, bueno, hori ona da. Ze ondo. Kantu hau Mairi dedikatuta, nola haserre dagoen eta badakiten bere garaikoa dela. Zein da zure maite duta, Goiuri? Nere maite duta da eta sentitzen dut matraka gehiegi ematen ari banaiz, baina aitortu behar dizuet maite dudala Durangoko azoka eta Durangoko azokan sortzen den ekosistema hori eta giro hori pixka bat ateratzen nauelako nere egunerokotasunetik eta ez soilik joaten naizelako beste herri batera eta lo egiten dudalako beste herri batean eta ez dudalako nere etxean lo egiten, baizik eta elkarrizketak desberdinak direlako. Egia esan gertatzen zait gauza bat dela Durangon ikusten ditudala urtean zehar gutxi ikusten ditudan pertsona batzuk, eta orduan beraiekin ere izaten ditudan hizketaldiak ez dira izaten, nere egunerokotasunean presente ditudan lagunekin izaten ditudan hizketaldiak. Egia da nere laneko Kezkak eta batzuk egoten direla, baina beste batzuk ez hainbeste, ze Durangok liburuek, diskoek eta gure gonbidatuak elkarrizketatu behar izate horrek nere buruko RAM guztia hartzen du, eta orduan ez daukat espazio gehiago beste gauzetan pentsatzeko, eta hori ona da, kasu honetan. Beste batzuetan ez da ona izaten, baina kasu honetan ona da. Are gehiago orain banabilela hainbat prozesuetan murgilduta eta pazientzia landu behar dudala hainbat kontratuak direla eta horrela banketxeak direla eta horrelako kontuekin, eta nola pazientzia landu behar dudan, Durangon egongo naiz beste gauzetara, eta orduan ez naiz egongo hain kezkatuta kontratu horietan edo dana dalakoa. Beraz, maite dut garai hau, maite dut, egia esan aitortu behar dizuet, eguraldia lehengo urtekoa baino hobexea izatea horrek ere pozten nau, ze hotz handia pasatakoa naiz Durangon. Egia da ez naizela ni eguraldiarekiko egokien jazten den pertsona. Ez. Egia da ni beti oso txikitatik izan naizela, beti etxean esaten zidaten Doña Calorías. Bai. Eta beti dudala beroa, eta orduan, egia esan, ez daukat arropa oso hotzarentzako kalitate altukoa den arropa, Zalantzarik gabe. Nik ez dauzkat maila termiko horiek barrutik iletxoa daukatenak, ze kriston hotza pasatzen dut hanketan, eta horrelako, ez dauzkat horrelako plumifero, potolo, kalitate altukoak. Badaukat arropa hotzarentzako, baino egia da, nik goizetan esnatzen naizela eta beroa daukat beti. Eta orduan janzten naizenean, ez naiz janzten pentsatuz hotza pasako dudala. Eta orduan egia da ez naizela ondo janzten. Eta agian jertxe finegia hartzen dudala, edo O jertxe hartzen baduzu. Jertxe hartzen badut. Orain ere Gero negu erdia katarroarekin pasatzen du, Mai eta Iñigo jertxearekin daude, eta ni manga motxean nago. Bai, bai. Eta ikusiko duzu Goiuri kaletik plumiferotxo bat jarrita, baino azpitik horrelako tiradun kamiseta batekin. Baina plumiferoa gainetik. 7 gradutara. Plumiferoa Eta gero, gainetik. 3 aste katarroak kendu ezinik gainetik. <laughs> Ni txiki nintzenean amak egiten zizkidan horrelako jertxeak eta punto egiten, eta beti esaten zidaten, ¿qué suéter tienes? Oh, oso txiste hor ona, eh? Mai, oso ondo. Entzuleok, goizeko 10:30 ditugu, eta aurrera egin behar dugu, ze Beloradoko mojen lapurretan murgildu beharrean gaude. Geratu hemen gurekin, benetan giro berezian murgilduko garelako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz Irratia. Se han llevado a la madre detenida y no sabemos por qué. No sabemos de ningún motivo que les lleve a realizar este acto. Muchas gracias. Abadesa atxilo eraman dute, eta ez dakigu zergatik. Ez dakigu zergatik. Eskerrik asko. Tira, tira, tira. Jakin Badakigu zergatik eraman duten atxilo, eh? Monjek esaten dute, bideoa igo dute Instagramera, esanez ez dakigu zergatik eraman duten atxilo, baina orain egun batzuk pasa dira eta badakigu ondo zer gertatu den. Entzun hau. 14. mendeko Kristo gurutziltzatu bat. 17. mendeko formatu handiko bi mihixe. 16. mendeko Bretonerako Ama Birjinaren tailu bat edo antzinako abadesa baten 1556ko testamentu bat. Atzo aurkeztu zituen Guardia Zibilak Beloradoko lapur bitxien altxorrak. Duela astebete, Burgosko Belorado monasterioko abadesa ohia, beste monja ohi bat eta antikuario bat atxilotu zituzten pelikula batekoa dirudien operazio batean. Harrapakina edo ondare historikoko 30 bat lanek osatzen dute. Horietako batzuk kalitate handikoak omen dira, eta kalkuluen arabera haien balioa milaka eurotan dago. Pablo Palacín Burgosko Guardia Zibilaren komandantziako bozeramaileak atzo azaldu zuenaren arabera. Antza denez, asteazken honetan, hau da, atzo ikusgai jarritako piezak polizia operazioaren barruan berreskuratutako batzuk eta komentutik erreskatatutakoak beste batzuk Urduñako monasterioan aurkitu zituzten, ostegun arratsaldean egindako miaketan, nahiz eta berez Beloradoko monasteriokoak izan. Erreskatatutako artelanen artean aipatzekoak dira, esan bezala, tamaina handiko Kristo gurutziltzatu bat, piezarik zaharrena izango dena, 14. mendekoa izango baitzan, nahiz eta gurutzea 20. mendekoa izan, ez? Bueno, horretan ari dira, ikertzen ari dira orain, adituak. Formatu handiko bi kuadro daudela ere esan dut, San Frantziskoren estigmatizazioa eta La Inmaculada izenekoak. Era berean, Bretonerako Andre Mariaren irudi bat dago, hau da, Beloradoko komentuko zaindaria omen da, eta 16. mendeko zur polikromatuzko tailu bat, 20. mendeko janzkerarekin, urrez bordatua dagoena, eta lehen aipatu dudan testamentua Maria de Velasco abadesaren testamentua, Urduñako geletako batean aurkitu zutena. Hau orain Burgosko museoaren laguntzaz katalogatu egin beharko da, zer den baliokoa, zer den zer ez, nork daki, agian orain deskubritzen dute pieza hauetakoren batek milioiak balio dituela, eta soilik mojek zekitela benetako balioa. Bitxiena da nola hasi zen operazio hau. Legez kanpoko merkatuan ondarea eta artelanen salmenta ikustaratzen ari ziren. Antza denez, poliziarentzat ohikoa da hau, ez? Ari dira kuxkuxeatzen ea merkatu beltzean artelanen bat agertzen dan, bueno, horretan aritzen dira. Eta, merkatu espezializatuetan ondare historikoko hainbat pieza zeudela ikusi zuten, eta orduan hasi zen polizia operazioa. Hortik tiraka Madrilgo Antigualeko gauzen denda bat topatu zuten, eta bertan 17. mendeko San Antonio de Paduaren irudi bat topatu zuten. Eta badakizu nongoa zen irudi hori? Beloradoko konbentukoa hori ere nolabait bidaiatu zen pieza hark, eh? Liluratuta nauka gai honek. Eta orduan ikertzen aritu naiz. Mojak, ez? Hain txintxuak, hain ongiaren zaindari. Bueno, kontua da, Beloradokoak ez direla artelanekin trafikatzen aritu ziren bakarrak hemen tradizioa dago, eta pentsatu dut, bueno, istorioaren bat kontatuko dizuedala, probestuko dudala aukera horretarako. Beraz, goazen frankismo garaietara. Jabe ezezagunak dituzten objektu batzuk banatzen dituzuela jakinda, eta kontuan hartuta dena galdu dugula gorriek kendu digutelako, hau edo hau eskatzen dugu. Horixe izan zen formula. Zer iruditzen zaizue? Aitzakia ona da, ez? Aitzakia ona, ez ustekoa gutxi. Espainiako Ondare Artistiko Nazionalaren komisario nagusiari 1939 eta 1945 artean gutun ugari iritsi zitzaizkion, eta denetan justifikazio bera errepikatzen zen. Formula hori erabilita, moja eta apaizek arte ondarea konfiskatzeko eta babesteko batzordeak gordetako 2000 pieza baino gehiago eskuratu zituzten, baita frankismoak errepresaliatutako familia errepublikarrei kendutako gauza ugari ere. Mojek esate zuten gutun horien bidez erlijio jarduerarako beharrezko objektuak zirela, ez? Beraiek lehen irakurri dudan bezala, ba, aizue, gorriek dena kendu digute, eta guk orain gure jarduera, gure mezak eta gure komentuko gauzak egiteko behar ditugu pieza hauek. Eta orduan eskatu egiten zituzten, baina ze pieza eskatzen zituzten? Bueno, kristalezko kopak, ispiluak, zilarrezko erretiluak, mahaitresnak, koadroak, baina baita manila berdeko mantoi bat ere, koloreetako zeta zabalekin borrodaturiko loreekin, eh? Hoi oso garrantzitsua mezetarako izango da ziurrenik. Esan bezala, mojek gutunak idazten zituzten, eta komisaria nagusitik patroi bat sortu zuten baita ere. Esaten zieten, moja edo apaizei, edozein lanegunetan bertatik pasatzeko, komisaria nagusi honek esleitutako objektu batzuk jasotzeko. Adibidez, Frantziskotar Klaratarren abadesa bi aldiz hurbildu zen Medinacceliko dukearen kaleko bulegora, 1943ko maiatzean. Eta berarekin eraman zituen arrosarioak, gurutzeak, erlijio-ontziak, zilarrezko dominak, kristalezko 6 kopa, metalezko 30 estalki, 4 erretilu eta 2 fruta ontzi. Eskaerak oso ugariak izaten ziren. Mojen bidaiak ez ziren eten, behar zutena eta nahi zutena eramatera joaten ziren. Komentuek, monasterioek edo parrokiek gurutze gotiko bat, kopoi bat eskatzen zuten, baina baita eguneroko bizitzarako erabiltzen zituzten tresna zibilak ere, eta adibide gehiago dauzkat. Boadilla del Monteko, hau Madrilen dago, bertako karmeldarrek 20 artelan eraman zituzten. Ondare Artistiko Nazionaleko komisarioaren baimenarekin, nahiz eta komisarioak idatzita utzi zuen, bazekiela kuadro horiek ez zirela mojen jabetzakoak. Baina eman egin zizkieten. El Tiembloko Hirutasun Santuko Beneditarren monasterioko ama nagusiak, hau Avilan dago, 23 artelan emateko eskatu zuen, nahiz eta bereak ez izan, kasu honetan ez ere. Eta zer gertatu zen? Eman egin zizkietela. Fray Jose de Loperak Segoviako Santa Maria del Parral errege monasterioko mojen prior generalak, beraienak ez ziren ehunka ondasun artistiko eta kultuzko objektu jaso zituen. Baina adibide gehiago. Txitxongo Frantziskotar Klaratarren komunitateko abadesak, bueno, berak hor zuen bere komunitatea eta 20 moja zeuden bertan, ez? Ba, beak gutun hau idatzi zuen esanez. Txitxongo Frantziskotar Klaratarren komunitateko abadesa naiz. 20 erlijiosok osatzen dute hau, zeinen komentua erabat espoliatu eta gorriek erdi eraitsi baitzuten. Jakin dut komisariotza hori bere jabeek erreklamatu ez zituzten objektu guztiak likidatzen ari dela. Eta horregatik zuregana jotzen dut esanez komunitate honek ez duela ia gurtzarako objekturik, ontziteriarik, beirateriarik, estalkirik eta abar. Beraz, espero duela bere bihotz onberak gogoratzea objektu horiek nola banatzen ari den. Horixe idatzi zion komisarioari 1942ko urrian. Ez dago jasota, ez dakigu oso ondo zer gertatu zen kasu horretan, badakigu komisarioa ez zela oso konbentzituta geratu. Ze emakume honek gauza asko eskatzen zituen eta komisarioak erabaki zuen soilik kristalezko 6 kopa, metalezko 30 estalki, 5 erretilu eta metalezko hola pitxertxo bat, ematea. Askoz gehiago eskatzen zuen abadesak, baina bueno, horixe eman zion eta albaranean inprimatutako ereduzko esaldia ezabatuta agertzen da. Eta ze jartzen du abadesak? Bere jabetzakoak direla. Eta hori frogatzeko badakizu zer esaten duen? Zer? Zin egiten duela jainkoagatik eta ohoreagatik. Azkenean, espolio hau bilakatu zen muntaia kate bat bezala, ez? Errepresaliatuei milaka ondasun kendu egiten zizkieten, komisariotzak gorde egiten zituen, eta agian aurretik ja, susmo hau dago, hitzartuta zituen moja eta apaizekin, ez? Lapurtutako hauek. Eta orduan monjak etortzen ziren, esaten zuten jainkoaren izenean beraienak zirela objektu hauek, eta komisariotza nazionalarentzat antza denez nahikoa zen arrazoi hori, baliozkoa zen arrazoi hori, pieza horiek guztiak mojei emateko. Hauxe frankismo garaian gertatutakoa, baina badakigu aurrerago ere gertatu izan direla horrelakoak, behin eta berriz gaur egungo Beloradoko mojetara iritsi arte beraz, nik ez dizuet ezer esan, baina saiatu nahi balin baduzue orain zuek elizetara joaten eta gauzak lapurtzen, badakizue zer esan behar duzuen. Jainkoaren izenean, <laughs> objektu hau nerea da. Amen. Ti porto sempre, sempre ti porto sempre. Ti porto sempre, sempre. Eskerrik asko, Goiuri Ezeiza Arandia. Goizeko 10:44 dira entzuleok, Rosaliaren Mio Cristo Piange Diamanti honekin egingo ditugu hurrengo 2 minutuak eta segituan Eneko Iturberekin berri kurioso xelebretan murgilduko gara. Entrambi abbiamo macchia e nessuno dei due può sfuggire di l'altro. C'è sempre qualcosa di te che ancora non so come il lato nascosto della luna, una volta svelato, so che non lo dimenticherò. Quanti pugni ti hanno dato che avrebbero dovuto essere abbracci, e quanti abbracci hai dato che avrebbero potuto essere pugni. Mio caro amico, l'amore che non si sceglie non si lascia cadere. Mio caro amico, con te la gravità è graziosa, la grazia è grave. Il mio Cristo piange diamanti. Zuek uste duzue oraintxe gu sintonizatu berri gaituenak pentsatuko duela Arrati Irratia entzuten ari dela? <laughs> Ba, ez dakit. Ez dakit, agian bai, agian ez. Edo beste galdera egingo dizuet, Eneko Iturbe, egun on. Egun on. Zuek uste duzue Arrati Irratian Rosalia jarriko dutela? Ui, ba ez dakit. Ez, Auskalo. ez dakit. Zara, pixkat herejia uste duzue dela? Bai. Ez dakit, kristautasunak nola bizi duen hori aztertu al da. Bueno, dena aztertu da, ni naiz denetaz enteratzen. Rosaliaren disko hau kristautasunetik aztertu da? Bai. Bai, abadeak, Bai. ados daude, gustora daude. Ba, uste dut Munillari elkarrizketa baten galdetu diotela. Hori jakin nahi nuen. Bai. Ez dakit, bai, eta Uste dut uste duzu gustora. Noski gustora daudela. Rosaliaren diskoko abesti batean esaten da badagoela hutsune bat soilik, ingelesez da, eta orduan ez dakit euskeraz oso ondo, nola esan, Esan, baina nik itzuliko dizut. <laughs> Esaten zer, badagoela hutsune bat soilik, alderdi divinoak bete dezakeena. Ez du esaten jainkoak, divinoa hitza, esaten du, orduan bakoitzarentzat agian hori, ba, gauza bat da, ez? Baina, horrekin Nik uste apaizak pozik daudela, ez? Gaur egungo abeslari ospetsuenetako bat aipatuz, ba, alderdi espiritual hori landu behar dela edo behintzat hor badagoela hutsune bat, nik uste dut apaiza batentzat hori pozteko modukoa izango dela. Gero abesten du Rosaliak, tras, tras, Txinpitxanpa. txinpitxanpa, eta igual horrekin ez daude Txakatxun, txatxun, txun, txaka, txaka, txatxun. Ez daude hain pozik, baina nik uste dut ez dakit. Alboan zein daukozun gogoratuz, hemen badira benetan merezi dutenak. Hainiketan zuratzetik nauzu, orduan minutu itxen dituzu, baina zu gabe ni tristetxu ibili naz. Bihotza bete zait. Onartu behar dizuet, La Chama, Fane, Tata, Chick Juarez eta Denosoren bihotzian kantu hau asko dudala gustuko. Oso dudala gustoko, barkatu. Besarkada bat gorde zuretzat, aletxia garestiei urten jat. Eneko Iturbe bildu dituzu, notizia xelebre xamar batzuk, Bai. Mai Gorostiaga poz hori omenalditxoa egiteko ere bai. Ara, niretzat. Bai, zuretzat. Bai. Haserre nola zinen mai esan du gaur ere. Vale. Bai, gainera gaur dazkat notizi potenteak, eh? Bai, eh? Ea ala izan Bai. Eneko Iturbe Otamendi, notizia xelebretan aditua. Hori da. Bueno, ba, hasiko naiz lehenengoarekin. Bai. Igeltsero batek tunel bat egin du bere maitalea ezkutuan ikusteko eta maitalearen senarrak ba, aurkitu egin ditu. Egia esan ez dakit zeatikan, eh? Zeatikan izan daiteke. A ber, a ber. Berriro, eh? Igeltsero batek egin du tunel bat, Bai, bere maitalearekin egoteko, bere maitalearen senarrak ez ikusi gabe. Kontua da, ez dakiguna da tunel hau egin duen bere maitalearen etxean edo bere etxean, bere maitalearen etxean izango da. Ez, batetik bestera lotzen duen tunel bat. Beraz, hain urruti ez ziren bizi? Ez, auzokideak ziren. Auzokideak ziren, eta Bai. tunel bat egin du batetik bestera. Bueno, oso ondo lotuta, lehenengo lotura ederra, porque, a ber, hemen Tolosan beti esan da, Santa Claratik eta San Franciscora beti tunel bat egon zela, Esaten eta da. komunikatuta zegoela, eta auskalo nun tunel bat dagoela maitale zirelako. 600 bat metro egongo dira. Ondo lotuta. O gehiago. Gehiago. Bueno, ez dakit zenbat Hortik igual. Pentsatu lurrazpian nahiko zuzen egingo zutela, ez? Ez daukat ideiarik ere, Iñigo. Nik oraintxe esango dizut ze distantzia dagoen, Goiuri. Hau, oso nere gai gustokoa izaten dau, eh? Distantziak. Mara zuzenan 400 metro. Distantziak, nere gai gustokoena. Distantziak. Bai, distantziak neurtzea da oso gustoko Etxe iritsi eta distantziak neurtzen hastea. Hori da. Bai, gure denbora asko eskaini diot bizitzan distantziak neurtzeari. Zenbat dago nere hozkailutik, nere ohera, Bai. Zenbat dago Antananarivotik, Kopenhagera. Zenbat dago, mandotik, telebistara. Harrituko zinatekete, baina lerro zuzenean 300 metro daude. Nik 400 esan dit, bai. Bai, ataritik atarira egin du nik neurketa, pixka barrurago egingo bagenu, bai 340, 350 metro. Sakristietatik ia 400 metro. Ze sakristia justu atzekaldean daude, bata bestearen kontra begira. Bata mendebaldera begira eta beste ekialdera begira daude beraz, bai, sakristietan ia 400 da piku metro izango dira, bai. Eta tunel bat osatu du, beraz, Bai. Auzoan bere maitaleren etxera joateko. Bai, hau Mexikon gertatu da. Ándele, es como se le ocurre, Bai. mi cuate, Eta, lo agarraron. Bueno, Alberto da igeltseroa. Alberto, no mames. Be, banekien nik la txama oso ondo zetorrela hemen. Bai. Alberto, pues, ¿cómo lo hiciste, güey? Eta, bueno, horrela, ba, bere ezkontza kanpoko, inorrekin, bueno, bere ezkonkideak, desleialtasuna aurkitu ez dezan, ba, gizonak bere ezagutzak baliatu zituen tunel hau egiteko, ba, pentsatuz, ba, ez zutela harrapatuko. Eta nahiko epikoa da, eh? Oso Bai. epikoa da. Guapísimo. Bai, egia esan historia Zu zer egin duzu maitasunagatik tunel bat. Ai. Polita. Pentsa, eh? Mexikarrek daukete hitz berarekin hainbeste esan nahi, kasu honetan Alberto hori esan beharko geniokela. Alberto, te la mamaste, güey. Pero pues ya no te la mamaron más. Ai, ama, vale. Nahikoa. Es que mexikar kultura ikaragarria. Bai. Perga hitzarekin dauzkazu positiboak, negatiboak, baldintzakoak, bai, Bai. mamarrekin ere bai. Ba, bueno, bietako inork ez zuen espero, bat batean, ba, etxean zegoelarik, ba, Senarra agertuko zela, eta ba, uste baino lehenago iritsi zen lanetik, eta ba, bueno, baina biak harrapatu zituen, ba, harrapatu behar ez zen momentuan, eta ba, bueno, orduan, esango dugu Albertok ihes egin zuen tuneletikan, eta senarra ere atzetik joan zitzaion segika tuneletikan, eta azkenean ba, senarrak ikusi zuenean bere bizilaguna zela, ba, erabaki zuen, ba, bere emazteari esatea, aizu, jakin Alberto, ba, nere emaztearekin, ba, bueno, amodio istorio bat izan duela. Hori Albertoren emazteari. Bai. Ah, Alberto ere bazen. Biak. Galdetzen zioten Albertori orduztik. Tunel horretan harrapatuta. Epiko bihurtzeko istorio. Eman dezagun tunelaren hasieran igeltseroa mexikarra da eta iparraldean dago, bere maitalea da Estatu Batuekoa eta beste alden dago, eta tunela da pasatzeko beste aldera, eta bueno, maitalearen senarra dala polizin bat edo Texasekoa. Eta orduan hemen daukagu istorio polit bat, osea. Istorio migratorio, sexu afektibo, igeltxeristiko... Ez da kasua, baina bueno, bai, izan ziteke. Bat ispilu aurrean mutua, bizitza dauka itxututa. Claro, gauza bat esango dizuet. Tunelarena dago ondo etxera sartzeko inork ikusi gabe, baina behin etxean zaudela, harrapatzeko arriskua igual iguala da. Bai, egia esan bai. Eta gainera, tunela jartzen baldin baduzu, eske jarraitze hutsakin ja, Bai. iritsiko zea, ba, bueno, bestearen etxera. Bai, nun era ez duzun zure etxerako sarbidean holako kiston ate puxka jartzen, eta orduan, ba, haraino iritsita ere ez du jakingo non dagoen, ez, lurrazpitik. Ez, ez dakit nola... Bueno, zuk tunel bat egin baduzu, berak ere atean noizbait botako du, ez dakit. Eta orduztik Alberto eta Marianak ez dute berriro. Harrapatuta, harrapatuta. Tira, ba, berri gehiago nahi ditugu, Eneko. Ba, bai, ba, orain Mexikotik, barkatu, Badalonara salto egingo dugu. Ze Asko altin. Ah. Badalonan beilatokia ireki die maskotei, ba, haien bidelagunari edo jabei agur esan diezaioten. Ados. Oi. Eta, bueno, Badalonako beilatokiak zerbitzu aitzindari hau jarri du martxan, eta bertako instalazioetako ateak ireki dizkielako, ba, maskotei, beraien jabei agur esateko. Ehorztetxea, kudeatzen duen Pompas Funebres Badalonako finantza eta administrazio zuzendari den Joan, Ayer, ez dakit nola ahoskatzen den, Joan Ayerrek azaldu duenez, ba, 11 animaliak dagoeneko agur esan diete haien jabei eta gehienak txakurrak eta katuak. Eta, bueno, ez, zuzendariak esan duenez, maskotaren dolua, ba, ekintza hori ezin izan duenean egin, ba, askoz luzeagoa da, ze, maskotekin askotan gertatzen dena da, ba, haien jabea hiltzen denean, ba, zai geratzen direla. Ezta? Ba, hoi ikusi dezakegu adibidez Hachiko filmean. Ai. Ez dira kontziente askotan, ba, jabea hil dela eta beraz bere zai geratzen dira. Ai. Es que... A ber, pasa gara, kriston temazo alai eta dantzagarritik, Hachikora, es que Eta, ber, albiste xelebre maientzat. Osea, bai. Nik horrela ezin dut. Ni triste jartzen naiz gai honekin, badakizu badagoela webgune bat dela Does the Dog Die. Eta orduan zuk esaten dizu norbaitek, ikusiko dugu Terminator? Eta orduan zuk esaten duzu, itxaron. Does the dog die puntu com sartzen zara, jartzen duzu Terminator, eta esaten jartzen dizu dizu berde edo gorri. Ea pelikula horretan txakurren bat hiltzen den ala ez. Eta orduan, txakurren bat hiltzen baldin bada pelikula horretan, zuk esaten diozu lagunari, nik Terminator ez dut ikusiko. Terminator esan dut, baina bueno, edozein. Bai, edo, Ze, beste edozein. agian batzuetan badakizu, Does the dog die dot com. Bai, batzuetan badakizu gertatzen dela, ez? Pelikula batzuetan, ba, gaia zentrala delako, edo trailerrean ikusten delako, baina beste batzuetan, eske niri gertatu izan zait, agian inkluso gidoiarekin, ba, ez zela bat ere beharrezkoa, txakurra hiltzea, baina, ba, sartu nahi izan diote eszena horrela emotibo bat, eta hori sartzen dute, eta gero ni ja triste geratzen naiz. Ja, betirako. Maspalomas jarri dut da jartzen dut. Does the dog die? No. Ai, eske, ah, Does a cat die? No. Ah, katuak ere esaten diz. Does an animal die? No. Ah, lehen txakurrak bakarrik. Does a pet die? No. Ai, ama. Is someone sexually assaulted? Bueno, igual itzulpenak egiten hasi beharra daukagu. Bai. Galdetu dut hor gatua, animaliaren bat, etxeko animaliaren bat, norbait erasotua al da sexualki? Ez. Bere rodajean animaliarik zauritu ote zuten? Ez. Badago txakurrik borrokan? Ez. Eta ja errepikatzen du. Animali hildakoren bat badago, pedofiliarik badago, norbaitek botaka egiten al du, zaldiren bat hiltzen al da, animalin bat abandonatzen ote duten, umeren baten abusorik ba ote dagon, bueno, ez, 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 dena ez, ez, Maspalomas da, all good. Is there sexual content? Yes, Maspalomasen badago sexual, eduki sexuala, bai, bai. Eta beste zer gehiago? Are there homophobic slurs? Badaude. Eta esaten dizu baietz? Baietz, bai. Baina hau Does the Dog Die da? Doesthedogdie.com, Ah, ah, egin dute orain sekulako... Bai, bai. Are there nude scenes? Biluzik badago norbait, edo eraso homofobikorik ba ote dago, beste galdera zen, baietz, badaudelako. Are there flashing lights or images? Yes, hau adibidez Goiurirentzako oso garrantzitsua da. Bai, daukagunok gaixotasunen bat, fotosensibleak garenok, izan daiteke epilepsiarengatik, baina izan daiteke beste neurodivergentziaren batengatik, edo dena delakoa, ba hori ere garrantzitsua izaten da. Ua, behin, bire hau ze interesgarria Goiuri. Is there a large age gap? Ba al dago adin arrakalarik, arrakala handirik. Hala, hori enekien. Eta Maspalomasen gertatzen da. Kuriosoa. Bai, baina informazio oneraino, eh? Bai, eta egiten dizu, orain ikusten ari naiz, lehen zen pelikulentzat soilik eta txakurrei buruzko informazioa. Orain ikusten dut, Ikus-entzunezkoak telesailentzat ere badagoela. Ara. Ai, ama. Ba al dago hate speech, zera, gorroto, Gorroto diskursorik edo. hizkuntza, bai. Eta baietz, eta zer gehiago? Ba al dago is an LGBT plus person outed, alegia, baztertua esango zan outed, ez, Goiuri? Ez, baztertua ez. Bere gogoz kontra zuk esatea pertsona hau, lesbiana da, Ah, adibidez. ados, ados. Hori, armairutik ateratzea pertsona, horrek, nahi ez duenean, edo Pentsa, horrek. ze sakon hau, ba al dago dementzia edo Alzheimer, kasurik? Claro, Eta gauza gehiago daude hemen, ezin dudanak esan, ze ja spoiler egitea litzateke. Claro, baina ikusten ari naiz jendeak egiten dituela galderak, eta gero bozkatu egiten duzula. Ze ni sartu naiz adibidez, Desperate Housewives telesaileko horretan, eta hemen galderetan, ba ez da agertzen dementziari buruzko galderarik, adibidez, orduan jendeak egiten ditu galderak begira, eh? Bortxaketak aipatzen dira? Ba ez, bai, ez. Bueno, zenbat galdera. Galdera pilo bat, informazio pilo bat daukazu. Bai. Torturarik ba al dago. Bueno, denetarik, jo, hemen dena jakin dezakezu. Ba, zure beldurrak anitzak izan daitezke. Ai, triste dagoen animalirik ba al dago. Bueno, ba hori guztia, topatuko duzue webgune horretan, Enekoren notiziatik horra iritsi gara, hemendik notizia serioago eta azken ordukoen bila goaz Bilboko estudioetara, eta segituan jarraituko dugu zuekin entzuleok. Itxaso Leon, Bilboko estudioetan zuzenean, egunon. Barkatu Itxaso, hemen, azken pauso bat egiteko utzi dut. Orain bai, Itxaso Leon, egunon. Orain bai, egunon. Ba, kontatuko dugu auzoan bizi elkarteak elkarretaratzea egin duela ostegun honetan Alokabidek Gasteizen duen egoitzaren aurrean. Hain zuzen alokairu sozialeko etxebizitzetan bizi diren adingabeak dituzten bi familia etxegabetzeko arriskuan daudela salatzeko. Adierazi duenez, erakunde publikoak Hamid eta bere familia etxetik atera nahi ditu eta azpierrentatzaile batek Samiraren familia kalean utzi nahi du. Etxebizitzaren sindikatuak ohar batean azaldu duenez, bi familia horiek tartean lau, adingabe argietenak eta arazo elektrikoak, izandakoak dira. Iberdrolak behin eta berriz eten du Hamiden familiaren etxebizitzako elektrizitatea. Multinazionalak aurtengo lehen 9 hilabeteetan 5.307 milioi euroko irabaziak izan dituenak, antolakunde horrek gogora ekarri duenez, ez die uzten elektrizitatea berrezartzen eta bere izenean jartzen. Eta gogorarazi du dagoeneko hasi dela izotza egiten gauez Gasteizen zero azpiko temperaturekin. Era berean udalak erroldatzeko duen eskubidea urratu izana kritikatu du hilabete luzez Xamiraren familia erroldarik gabe egon delako. Antolaketaren eta borrokaren bidez ordea lehenik eta behin errolda soziala lortuko dutela esan dute eta ondoren bizi diren etxebizitzan erroldatzea. Eta hain zuzen gai honen inguruan badugu beste aipagai bat, gaur goizean Naiz Irratia entzuten aritu bazarete, jakingo duzue Lander Martinez lankidea Martutenera bertaratu dela gaur goizean, izan ere Martuteneko institutu zaharrean gaua igarotzen ari ziren ehundik gora pertsona euren borondatez atera dira eraikinetik ostegun honetarako finkatua zegoen etxegabetzeari erantzunez. Udalak iragarri du erdiak La Sirena aterpetxean birkokatuko direla. Eta honen inguruan azken ordua eman digu Landerrek, aipatu digu 6 pertsona identifikatu dituztela oraingoz guztira, 3 Polizia Nazionalak eraman dituela, beste biri ateratzea utzi dietela eta bat daukatela oraindik kordoiaren barruan. Beraz, esan bezala, badugu Naiz Irratiaren eta Naizen presentzia Martutene inguruan, jarraituko dugu honen eta beste hainbat gairen inguruan berri ematen. Eskerrik asko Itxaso Leon, adi jarraituko dugu guzti honen garapena eta eguerdiko 12etan informazio gehiago eskainiko diegu entzulei hementxe. Naiz Irratian 11:04 izango dira segituan eta guk oraindik azken notizia xelebre xamar bat eskaini behar diegu gure entzulei, aurrera egiteko, ze Eneko Iturbe gurekin dugu eta badaukagu oraindik eta animalien giroan jarraitu behar dugu gainera. Bai, hori da. Goiuri eta Mai uste dut zu ere han zendela, ez dakit gogoratuko zeraten, nola kontatu nuen behin, txerri bat mozkortu egin zela. Bai, hombre, Bai. hombre, Txerri bakoitzari bere San Miguela iristen San Miguela. zaiola. Eta gero zer gertatu zitzaigun, hurrengo egunean kalean nengoela ni pintxo bat jaten. Bai. Txerrikiren bat jaten, eta Mai topatu nuen, eta esan zidan, zer da, mozkortutako txerria. Bai, ondo gogoratzen gara. Ba, oraingoan ez da txerri bat, baizik eta mapatxe bat. Ze mapatxe batek Virginiako likore denda baten sartu da, eta lokaleko komunean konorterik gabe amaitu du. Ai, ama, nire lagun bati gertatu zitzaion. Bai. Baina, gaixoa. Eta, bueno, asuntoa izan da, likore dendan sartu zen, ba, bueno, eta komunean bukatu zuen itxuraz, konorterik gabe. Saretan ja ezizena jarri zaio, eta da, parrandazalea, ezizenez ezagutzen dute sareetan. Eta, bueno, dendaren sabaitik sartu zen, eta gutxi gora behera 250 dolarreko, hau da, 214 euroko, likore botilak hautsi zituen, eta pentsatzen dut tartean, edan ere baten bat edango zuela. Eta, bueno, agintariek, beraz, komunean aurkitu zutenean mapatxa ja behin konortea galduta, atxilotu, ez dakit esan daiteken. Ja, nola esan beharko litz-, bai, ja, ez dakit. Saiatu naiz Eneko hitz bat bilatzen, baina ez dut topatzen. Bueno, atxilotu baino gehiago agian, bueno, kontrolatu egin dute mapatxa, eta behin ikusi ja mozkorra pasa zitzaionean, bueno, aske utzi zuten. Eta ustez Kargurik gabe. Bai, pentsatzen, nik uste baietz. Eta ustez, historiako resakarik handienarekin, eta txarrena. Uste dut begizulo potoloa geratu zaizkiola. Bai, agian bai. La tierra se queda y la vida se apaga. No creo en el amor. Hemendik aurrera jarri behar da alkoholi botila eta haurren eskura ez utzi eta animalien ez da. Hori da. Gainera, konturatu gea lehen, Imanolekin nengoela deskubritu dut, albiste hau, eta, informazioaren iturria, bideotako iturri baten izena zan, Hanover. Eta Hanoverri hangover esate baldin badiozu, hangover da resaka, ingelesez, eta guk lotura hori egin dugu, bueno, Imanolek egin du, eta hori, besterik gabe, kurioso iruditu zaigu. Bueno, hori, txiste hau egiten zen, bueno, orain salsa rosa egingo dut pixkat, prentsa arrosa. Ostra! Ezkondu zirenean, Espainiako errege Felipe eta erregina Letizia, ezkontza horretara gonbidatuta zegoen Hanoverreko Ernesto. Ernesto. Ernesto de Hanover, hori da. Harrigarriena da nik jakitea. Bai. Hanoverreko konde duke ez dakit zer den, Bai. baina aristokraziako kidea, eta Nahiko mapatxe, bai. Eta goizean ez zen iritsi elizkizunera, resakarekin zegoelako. Eta Hanoverreko kondea zen, eta orduan Ernesto Hangover. Bai, hori da. Eneko Iturbe, plazer Bai. bat eta mila esker, egun batzutan jai izango duzu. Bai. Gu Durangora goaz, astelehenean ere jai zuretzat, baina asteartean ikusiko dugu elkar. Bai, Zu energiarekin etorri asteartean, ze Julen Goiuri eta hirurek etorriko gara hiru mapatxe Bai. ajedun bezala. Imaginatzen dut. Beraz, ekarri energia, ideiaren bat buruan eta aspirina batzuk edo. Vale, perfecto. Eneko, zaindu. Bai, Aio. agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez gara izan ginenak, baina hori du bideak. Beti pentsatu izan dut oso zaila dela haur bati izena jartzea. Aditu batzuk diote izenak nortasunean eragina duela, eta beraz ondo pentsatzeko modukoa dela. Aukera asko daude. Umea jaio den egunean santutegia begiratzea eta santu baten izena jartzea. Baina egia esan aspaldi honetan ohitura hori galdu egin da. Beste aukera bat da liburu bateko protagonistaren izena jartzea, edo pelikula bateko pertsonaiarena. Ez, ez da batere erraza. Eta hori etxe guztietan egiten dugun zerbait dela. Garenak, ez gara izan ginenak. Ba, pentsa zein zaila izango den aurkikuntza bat egin eta aurkikuntza horri izena jarri behar izatea. Horregatik, zientziaren munduan aurkikuntza egin duenaren abizena jarri ohi da. A ze ohorea. Ba, badakizue zer, horixe gertatu zaiola gure hurrengo gonbidatuari, Amaia Gobilarri. Katalogatu gabeko troglobio bat aurkitu zuela orain dela 5 urte eta bitxitoak bere izena daukala. Triskoniskoides gobilari edo horrelako zerbait, ze ziur gaizki esan dudala. Kontua da Amaia lurraren gainetik eta azpitik ibiltzen dela Mendukilo kobazuloko arduraduna delako eta egia esan berak nik baino askoz hobeto esango duela bitxito horren izena, beraz gurean dago, gure pantailaren beste aldean. Eta mikrofonoa zabaldu berri duenez, agurtu dezakegu. Amaia Gobillar, egun on eta ongi etorri. Egun on, eskerrik asko. Bueno, joan den astean saiatu ginen, baina lurrazpiak bere tempo eta bere neurriak ditu. Eta gaur lur gainean zaudela baliatuko dugu, zurekin lasai egoteko. Has gintezke leku askotatik, baina ni ez naiz atrebitzen Amaiari galdera bat egiten, ez baldin bada lehenago, gure kolaboratzaile eta lagun den Andoni Mateosi hitza eman da. Eta Andoni Mateosek audio bat bidali digu Amaiarentzat, eta uste dut hemendik abiatu behar dugula. Kaixo bigarren kafeko talde guztia eta batez ere, Mai eta Amaia, haze gonbidatua daukazuena gaur hor zuekin. Seguraski disfrutatuko duzue pila bat berarekin. Ze esan behar nun? Aspaldi ikusi gabe dauket Amaia, baino asko maite duten pertsona bada, azkenen, Iñaki Alonsoren bitartez ezagutu nun, pertsona bat izan zan, eta egon naizen kasu momentu gutxi horietan, asko markatu nauen, pertsona bat izan da. Ez dakit galdera bat egin edo ez egin, baino batez ere eta azpimarratu bere lana, hau da, Mendukiloko kobazulon egiten duen lana, orain arte egindako guztia, karsta, espeleologia, paisaia ilun hori ez, lurrazpian gelditzen den paisaia hori nola gizarteratzen duen, turismora begira, baino, hezkuntzara begira ere bai, gaztetxoetatik, pertsona helduetara, ikeragarria dela egiten duena, eta hori azpimarratu behar den zerbait dela. Ze gehiago esan, nik gogoratzen dut gurasoekin orain dela ja urte dexente, bisitatu nuen Mendukilo eta, lilurauta gelditu nintzen, eta gaur egun ez, nere ikerketa Adar horretan jakitea Mendukiloko kobazuloa zer nolako leku estrategiko den, ba, klima, paleoklima aztertzeko, izan espeleoteman bitartez, izan bueno, aztarnategi arkeologikoaren bitartez, baduelako nolabait aztarna txiki bat bertan, ba, baizu, ba, ikeragarria da etxetik gertu edukitzea hori, Euskal Herrian puntu hori edukitzea, eta ez bakarrik Mendukilo, baizik eta hor, Aralarko sistema guzti horretan, Araxexko bailaran, ezagutzen diren gainontzeko kobazuloak baita ere, ba nolabait esateko, balio handia dute ikerketari begira eta gizartearentzat begira, jendeak ezagutzeko eta jakiteko zer dagoen hor azpian. Normalean ez dela oso, bueno, eskuragarria egoten edo bertara sartzeko ez dela oso erresa izaten. Ba hoxe, asko ze gehiago luzatu gabe, besarkada handi bat Amaiari, besarkada handi bat Bigarren Kafeko kide guztiei, aspaldi ez naizela bertan egon, besterik gabe nire, bueno, egoeragatik, lanean topera nabil eta ez dut tarterik bilatzen, zuengana joateko, baina bueno, pendiente daukaten zerbait da, eta irrikaz, ezta, nire, gaiak nire ikerketako ere zuekin partekatzeko eta hoxe, besarkada bat Amaiari, Iñaki Alonsoren omenean, baita ere nik uste, merezi duen norbait, daukazuela hor, bere inguruan baita ere, hitz egiteko eta hoxe, disfrutatu ezazue. Ba, gauza bat esan dezakegu, guk Andoni Mateos asko maite dugula, baina Andoni Mateosek Amaia Govillar ere asko maite duela agerian, geratu zaigu, eta uste dut Amaia beharrezkoa zela Andoniri leku egitea guk, elkarrizketa honetan ezertan hasi aurretik, ez da? Bueno, hitzik gabe geratu naiz. Sorpresa handia hartu dut. Eta bueno, pues, lur azpi honetan ibiltzen garenok elkar asko maite gara. Eta, bueno, pues, elkar lotu ginduna, ez, Mairekin batera, ba, gure laguna da, ez, Iñaki Alonso, ez, superheroia eta kapa gabekoa dena, ez. Eta, bueno, ba, eskerrik asko mezutxo horrengatik, Andoni, eta ea laster ikusten dugu lur gainean edo lurrazalean, mila esker, eh? Bai, bueno, behin baino gehiagotan aipatu dugu hemen Iñaki Alonso Indio, ez? Berak, bueno, egindakoa, bere frontalaren argia jarraitzen dela piztuta, ba hoxe, Andoni bezalako pertsonengatik, Amaia bezalako pertsonengatik, Montes Solidarios, Aitor Ventureira, eta hainbeste, eta hainbeste, eta hainbeste jende lan da lan jarraitzen direla, iluntasunean, beste guztiei argia emateko, ez, Amaia? Ba, halaxe da, legatu hori itxi ninduen behintzat niri, ez, Iñaki, pues hori ja gaixotasuna nahiko aurreratua zeukala, deitu ninduen Tolosara joateko eta eman zidan bere kaskoa, ez, bere buru argiarekin, eta pentsatu zuen ni izan behar nintzela, ez, argi hori jarraitu behar zuena pizten, eta, bueno, halaxe da, jarraitzen dut kasko horrekin, maitasun handiz, eta, bueno, nik uste dut lurrazpitik ez naizela bereiztuko, bizitza bukatu arte, así que argi hori mantenduko dut, ba beti, ez dakit nola esan. Eta argi horren itzala, ba, ez dakit, luzea da, eta handia da, esan nahi dut, que asko, asko argitzen du. Orain dela gutxi irakurri dut, bueno, saritua izan zaretela, ez, Mendukilo kobazuloan. Hasteko zorionak, ba, bueno, bikoitza, alde batetik 20. urteurrena delako aurten, uste dut hasierat, bueno, ekintzaz betetako urtea izan duzuela, eta beste alde batetik, ba hori bai, izugarrizko saria jaso duzuela, ez, Mendukiloko leizeak, ba, Espainiako koba turistikoen bikaintasunaren saria. Ze suposatzen du horrek? Ba nik uste dut hau dela, pues, sari bat, ez, jarraitzeko ildo berean, ez, lan forma berdina eta hobetzen, ez. Mendukilo 2005garren urtean ireki zituen bere ateak, ez, publikoari, eta 20 urte hauetan, ba, bihotzarekin, ez, lan egin izan dugu, saiatzen, ba, lurrazpi hau, ondare fragil hau, azalaratzen, ez, kanporatzen, jendeari erakusten, hesitzen, eta baita, ba, bueno, bertan egin diren lanak, nahi dut esan, atonketaren kontuan eta, ba, beti errespetuz jokatu izan da naturarekin, eta hori, ba, sariaren parte batek, bultzatu du, Egiten ditugun programa didaktikoak eskolekin ere, balio handia eman izan diote, eta gero, kobazuloa, denok ezagutu ahal izateko, egin diren gauzak, ez? Bai pertsona gorrendako, itsuendako, mugikortasun falta duen jendearentzako, eta bueno, akzesibilitate hori, saiatu gara, era polit batean egiten, eta bueno, hori goraipatu izan digute, eta jakinda, gure leizezulo hau edo kobazulo hau herri txiki batean dagola eta udaletxe txiki batzuen, lepoan dagola, egin diren lanak, miresgarriak dira, ez? Errezena izaten da, diruarekin lan egin ahal izatea, eta kasu hontan, diru gutxirekin, lortu izan dugu, Bihotzan laguntzarekin, heltzea puntu hontara arte. Eta nazionala da, bai, nazionala da, eta bueno, guretzat onura bat, ez? Konpetitzea, kriston kobazulo eta ez dakit, aurrekontu handiak dituzten beste kobazulo batzuekin. Bai, ni lekuko izan naiz, ez? Jo naiz, ez dakit 5, 6 aldiz, bai umeekin, bai, bueno, ikerketa bat egiteko antzezlan bat baterako, eta, bueno, eta bar, eta bar. Esango nukela, ba, igual diru gutxi, baina oso aberatsak zaretela, izugarrizko taldea daukazuela. Osea, ni beti jo naizenean ikusi dut izugarrizko ekipoa. Ba, bai, hala da. Gu hiruak ez bagina izango, nik uste, horrela ez zuela funtzionatuko, ez? Azkenean pili-mili eta raskamele gara, hola deitzen gara, gure artean. Eta holan da, ez? Bakoitzak aportatzen du, duena, ez? Edo dituen, balore indartsuenak, ez? Bakoitza, niri administrazioan jartzen banauzu, seguraski, ez nukela ezer ongi egingo, baina, bueno, sortasuna edo ez dakit nola esan, ez? Zerbait sortzeana barria, ez? Ez dakit burua batzutan hegan egiten dit, eta hegan edo buelo horretan, ez, lortzen diren emaitzak, onak dira. Eta gero, badugu beste neska, ez, hirugarren bat, hori, neska hori, oso laukia dela, ez? Eta dispertsatzen garen pertsonei, laguntzen gaitu. Orduan, Egiten bai. zaituzte lurrera jaitsi Amaia edo lurrera igo, zuen kasuan, biek baino lukete. Halaxe da, bai. Bueno, hori, kriston lantaldea garela, eta, bueno, egunerokotasuna aurrera ateratzen dugu, hiruon esfortzuarekin, eta esaten dugun bezala, pasioak, ez, bai, ulertzen didazu zer nahi dudan esan, ez? Pasioak, lortzen du, ez? Hiruko lantalde eder honekin. Ba, guain dela hilabete batzuk egon ginen hoi auzoko umeekin, Amarotzeko umeekin, eta gogoratzen naiz bueltan, auzoan, arratsalde hortan, ja, bueno, bisita pasata, bazkaria Lekunberrin super goxoa ere, eta, bueno, bueltan, auzoan jolasten, eta umeekin horrelako bileratxo, ah, bueno, ze ikusi dugu goizean, ze ez dakit zer, eta esango nukela, ba, como hiru ardatz zirela, ez? Alde batek, ume txiki txiki batek esango, jo, ez nekien izenarena Mendikuilu, beste batek aipatu zuen zerako forma eszentrikok eta ez dakit zer, eta beste batek esan zuen, ez nekien xomorrotxok eta bizia zegoela hor barruan. Ez dakit hiru ardatz horiek, osea, esan nahi dut, auzoko umeek, ikerketa ona egin zuten, o zerbait falta zitzaien? Bueno, azkenean hori azaltzen ditugun gaiak dira, ez? Eta, bueno, azkenean mendiko ikuilua da, mendukilo, ez? Andonik esan du, ez? Aztarnategi bat daukagu lehendabiziko gelan, metal garaikoa, ez? Duela 3000 urtekoa. Horrek esaten gaitu gainera, ez? Aralarrek duen ondare eder hori, ez? Artzaintza, ez? Duela 3000 urte artzaiak ja ibiltzen zirela eta gaur egun ere artzaiak ditugula, orduan 3000 urtetan zehar lanbide hori jarraitu izan dela eta mantendu izan dela, nahiz eta oso gogorra izan, eta beraiek erabiltzen zutela lehendabiziko gela. Gero formazio eszentriko horiek, ez, azkenean, lurrazpi horretan sortzen diren, grabitatearen kontra hasten diren formazio, kristalesko formazio horiek bitxiak dira, kobazulo guztietan ez dira ikusten, eta bueno, puntu horrekin geratzea ere, nahiko eszentrikoa da, polita da. Eta gero, lurrazpiko fauna hori, ez? Badirudi holako, toki berezian, ez, argizpiak ailegatzen ez diren toki horretan, non temperatura urte guztian berdina da, hau da, egunak eta gauak ez dira existitzen, urtaroak ez dira existitzen, ia soinurik ez dago, eta bertan, ibiltzea, ez, animaliak egotea, ez, bizitza bat egotea, bitxia da, eta nola, hori, eboluzio horren bitartez, eta, bueno, haurrei pila bat deitzen die atentzioa, ez, holako animali txiki txiki batzuk itsuak direnak, kolorea ez dutenak, eta egitea gainera Aralarren, ez dakit, biodibertsitatearen inguruan, aberastasuna, ez? Aralarren momentu honetan baditugu 19 mota, Bakarrik aralarren ezagutzen ditugula, ez? Hau da, aralarrek badauka munduan txintxeta bat holako fauna ezezagunari esker, ez? Eta hori, ba, bueno, pues, isladatzea eta haurrak horrekin geratzea, ba, polita da, ez? Askotan kobazulo turistikoetan erakutsi dira ama birjinak, erakutsi dira errege magoak eta txispun. Eta guk uste dugu, ez, benetan, miresten dugunak lurrazpia altxor bat dela ikerketarako, lehen Andonik aipatu digu paleoklimaren inguruan, ez? Espeleotema hauek, ez, formazio hauek, milaka urtetan sortzen direnak, hor barnean gordetzen da, antzinako klima, hau da, duela 3000 urte, 2000 urte, 500 urte, ze klima mota izan dugun, eta bizi garen aldaketa klimatiko horren aurrean, ba, uste dugu, ba, zaindu beharreko eta gainera, ez dakit, balorean jartzeko dela. Eta, bueno, pues hortan gabiltza, ez? Balorean jartzen, eta beti esaten dugu gauza bat, edo ni horrela pentsatzen dut, ez? Ezagutzen ez duzuna, ezin duzu maitatu. Baina gainera, ailegatzen bazaizu, eta halako bisita batean ailegatzen bazaizu, etorkizunera begira ba zainduko duzu. Eta pixkat gure mezua hori da, ez? Balorean jarri, ulertu eta denon artean zaintzea, ez? Bueno, egunero, daukazue ikastetxeen bisitak, bueno, jende piloa gerturatzen da, zuekin egiteko bisita gidatuak, gehiago ikasteko pedagogia arlotik, bueno, uste dut izugarrizko lan egiten duzuela, eta aparte, esango nukela, ekitaldi paralelok edo badauzkazue denetatik, osea, ni egon naiz barru egiten, esate baterako. Bueno, Olentzero etorriko da eta pertsonaje mitologikok, egin dira kanpoko txangok esplikatzeko kanpoaldean zer dagoen, gero barrukoa ulertzeko, escape room eta altxorren bila, eta, bueno, tailerrak, ez dakit, saguzarren gehiago ezagutzeko tailerrak, denetatik eta denetatik, hiru zarete, baina ez dakit, 70en bat egola, ez? Ba, bai, azkenean nik uste, ba, eske esparru honek, ez, toki honek ematen digu, ba, mila gauzetaz hitz egin ahal izateko. Lurrazpia beti izan da toki mistiko bat, toki berezi bat, kasu hontan mitologiarekin erabat lotura duena, eta bueno, hor aipatu duzu lehen, ez, gure laguna Aitor Ventureira, ez, aditua den mitologian, eta bueno, pues berak ere, ba, solstizioarekin batera egin zigun. Nik uste dut, lantalde hau geratuko bazen estankatua, ba, hilko zela, ez? Eta holako gauzak egiterakoan, ez, beti burua martxan izatean, beti tentsio punto bat izatea, ez, gauza berriak egiteko, ez? Ba, horrek bizitza ematen dizula eta horrek mantentzen zaitula ilusionatua. Eta holan da, bueno, azkenean, a ber, bai, hau da pasio bat, bizimodu bat da, eta bueno, Telecinco ez dugunez ikusten, ez, lehen esan duzuen prentsa rosa hori ez dugunez kontsumitzen eta zentro komertzialak ez da ere, ba hau da guri, ez dakit, gustatzen zaiguna egitea, ez? Ba, bueno, nola bukatu, Amaia, mila esker, eta ez dakit gonbidapen bat eman dezagun, oraindik badago baten bat, ez du ezagutzen, Mendukilo, hauske, osea, gutxi geldituko dira, baina seguro egongo dela. Zer esan, nola gonbidatu? Bueno, ba, zientzilariek esaten duten bezala, lurrazpia da ezagutzeke geratzen zaigun azken kontinentea. Jakinda, ba, gutxi gora behera 25.000 kilometro ezagutzen direla. Hau da, ulertzearren diametro ekuatoriala bi aldiz, ez, gure planeta moztuta, erditik alde batetik bestera, ez? Ba, hori bakarrik ezagutzen da, pentsau zenbat dagoen deskubritzeko, eta gure etxe ondoan, deskubritzeko aukera dugu lurrazpi hori, ez? Azken kontinente hori, ez garela joan behar oporretara, kanpora, holako tokiak ezagutzeko gure etxe ondoan ditugula, eta benetan merezi dutela. Euskal Herrian, ba, hori, kriston ondarea dugu lurrazpikoa, así que denak ezagutzera, eguzki izpiak ez dutena ezagutzen. Ba, mila esker guretzat tartetxo hau hartzeagatik, gainera, bueno, opor egunetan eta lurrazpitik urrun harrapatzen dugu Amaia Gobillar, eta plazer hutsa da, hurrengo kafea hemen aurrez aurre hartu beharko dugu Amaia, akaso Andonirekin batera ere elkartuko zaituztegu. Esan duzu aspaldi ez duzuela elkar ikusi, ba, guk gustura elkartuko zaituztegu eta bioi kafetxoa jarriko dizuegu. Bale, ba nire esku pastak orduan, eh? Mila esker. Zoragarri, zain asko Amaia. Agur, bueno, ba, Amaia Gobillar agurtu berri dugu entzuleok, eta bagoaz aurrera, 11:27 eta oraindik gauza mordoa kontatzeko, gaur arratsaldean Durangora abiatu aurretik. Buah, bai. Arazoa daukat. Zer arazo duzu? Kriston gosea daukadala. Gosea? Bai, ze Durangon pentsatzen dut eta gosea etortzen zait. Taloak daudelako. Ara, talo ilarak ere majoak izaten dira, eh? Bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4a ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremana abokatuakekin. Tolosan, 611 411 868. Entzuleok, bagoaz aurrera esan da bezala, eta kantu honekin egingo dugu bidea. Goizetan, izpilu parean, harro irri egitean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, garminezko ezpainetan, txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Angela Davisen hitzetan, Maialen Lujan Sorkuntzak zentzua ematen diolako bizitzari. Horixe da Gartxot Unsain musikariak Arkupe Hotsak egitasmoko pasaden edizioko laburpen bideoan esaten duena. Eta ezagutzen dugunok badakigu benetan pentsatzen duela hori. Eta hori bera dela Azpeitiko Kulturaz Kultur Kooperatiba ezurtzen duen haria. Berriz esan ez dezaten. Horregatik, beste behin martxan jarri dute Arkupe Hotsak egitasmoa, musika sortzaile berriei plaza eta aukera berriak eskaintzeko asmoarekin. Prozesu osoan izango dira bidelagun, formazio teknikotik kontzerturaino eta tartean dagoen guztia. Izena emateko epea zabalik dago, beraz guk gehiago jakin nahi dugu. Diren beldurretan, gure amonaren ezkutuko. Eta nork azalduko digu hau guztia? Ba, Amets Sorazu proiektuko arduradunak berak ziur xehetasun guztiak dakizkiela. Egun on, Amets. Kaixo, egun on. Zer moduz zaude? Ondo, eta zeuek? Ondo, gu urduri gaude, ze gero Durangora goaz, biharko Durangoko azokako inaugurazioan bertan dena ja prest edukitzeko, eta urduri gaude, baina gu ere ondo, ez pentsa. Urduri eta gogotsu gaude, Amets, beraz, lasai, orekatuta. Bueno, urduri eta gogotsu ere izan daiteke Ametsek sentitzen duena orain Arkupe Hotsaken 8. edizioko epea zabalik dagoela. 8. edizioa ja, Amets, hau ja potoloa da, hau ja historikoa. Bai, ja badugu ibilbide luze bat. Ja, esperientzia baduzue sortu zenetik, pasa dira urtetxo batzuk, eta urtero errepikatzen duzue, hau gauzak ondo ateratzen direnaren seinale, ezta? Bai, azkenean ikusi dugu funtzionatzen duela proiektuak, baina ez pentsa urtero urtero aldaketa batzuk ere sartzen ditugu, gu ere hobetzeko saiakera hortan. Aurtengoan ikusi dugu, zuen iragarkian, aurtengoa gainera Arkupetik haratago doala. Hotsak herrirantz zabalduz. Hau da aipatzen zenuen berrikuntzetako bat, ez da? Hori da, azkenean ikusi dugu, San Agustin kulturgunean, bazuela lekua kontzertu horrek, baina, azkenean herrian ere, beti ere kalean dabilen jende horrengana gerturatzeko aukera ere bagenuela, eta orduan, herriko plazan erabaki dugu aurtengo kontzertua eskaintzea. Pentsatu duzue noizbait ia 8. edizioa izan da Taldeak amaitu egingo direla? Hau da, musikariak amaitu egingo direla eta jada denak pasako direla zuen eskutatik eta ez dela geratuko musikari berririk? Harritzen naiz, egia esan, uste dut Euskal Herrian badugula historikoki baita ere bai, harreman luze bat ba, musika taldeekin, eta gazteak ba, beti daude gazte gehiago, eta sormen prozesu hortan ere animatzen direnak ere asko direla uste dut oraindik. Bueno, eta hala izan dadila, horrek esan nahi du garra eta grina musikarekiko zaletasun hori bizirik dagoela eta hala izatea nahi dugu, gustatzen zaigulako guri ere bai musikari berriak deskubritzea eta estilo berriak entzutea eta gazteek kontatzeko dutena entzutea. Aurreko edizioetan ikusi dugu, bueno, badakigu ze Gartxot izan zen gure kolaboratzaile irratsaio honetan eta berak ere hitz egin zigun zuen egitasmoaren inguruan, ba, aritu zela Gartxot horrela mahai inguru bat eskaintzen musikari gazteei, badakigu Idoia Asurmendi ere aritu dela. Bueno, hori ere garrantzitsua da zuentzat, ez da? Agian pixka bat ibilbidetxo bat eginda daukaten musikariak harremanetan jartzea musikari hasi berriekin. Hori da, azkenean, ba, jada esperientzia eta ibilbide luze bat duten ba, artista hauek eskaintzen diete bueno, ba, esperientzia hori partekatzea eta haiek izan ditzaten ba, hasierako beldur eta zalantza horiek ba, argitzeko aukera ere ematen diete. Zein izaten dira beldur eta zalantza horiek? Identifikatuta dauzkazute? Ba, azkenean asko kostatzen zaie, ba, zuzeneko hori lehenengo ba, zuzeneko hori prestatzea, ez, eta beldur horiek ba, dira, ba, zeinekin kontaktatu behar duten, nola izaten den, ze pauso eman behar dituen hasieran, eta, bueno, ba, ze behar tekniko, ba, askotan jotzen dutelako edozein ba, antzokireta edo horrela, eta eskatzen dizkiotelako gauza mordo bat, beraiek orain arte ba, kontuan hartu ez zituenak, ez? Eta orduan beraz, ba, ondo datorkie formazio hori ere izatea, ba, lehenengo mundu hontan, industria honetan sartzerako orduan, ba, zein gauza izan behar dituzten kontuan zuzeneko baten aurretik. Bideoa ikusiko dugu pasaden edizioko laburpen bideoa egitasmoa pixka bat gehiago ezagutzeko. Nik uste izen dala apur bat danan konklusio edo izen dala, ba, bueno, nor bere burue ondo ezagutzie eta musika maitatzie eta maitasun hori besteanan aurretik joetie eta hor jarraitzie eta saretzie be bai, ez? Gaurkoa izen dala azkenien saretzeko modu bat. Generazio berriek badutela gogoa behintzat, ez? Su hori, eta hori da niretzako lehengai garrantzitsuena. Eta hala segi dezala, ez? Sorkuntzak ematen diolako nik uste dut zentzu askotan individualki pertsonaren bizitzari eta inguruari, beraz, positiboa da. Zoze barrez etxen hasten gazenin, danoi faltaten gazku, ba, informazioik, ez? Orduan, ba, hauxe, hasieratik zenbat eta informazioik gexe auki eskure, ba, hobeto. Esperientzia oso ona eduki dugu. Egon ginean hemen Azpeitzen, egon ginean Gartxot eta Idoiakin, eta oso gustora. Eta gero atzaldez eduki ginuan, be bai, ba, soinu uztapenai buruzko tailer bat, eta hori oso lagungarri izan jakun. Bai, perspektiba, esperientzia, teknifikazioan ere bai komentatu zutena, ba, batez ere Gartxot eta Idoiakin, ba, behaiek esan zuena, ba, jo, behaiek zertan ibili dian, nola sartu dian. Azkenean hemen jotzeko aukeria ez da beti eukitzen, eta pentsatzen jaku aukera oso on badala, pues, gure musikia be, pixkat erakusteko eta zabaltzeko. Talde berria ezagutu da, taldiek, ba hori, esperientzi berria, osea, talde diferentiekin baita, osea, musika diferente egiten taldiek juntau da, esperientzi polita izateak, Musika dela gure biziaren kronologia idazteko kanal oso eder bat, eta hori barrutik egin behar da, eta gainera egin behar da, ba, barrutik eta barrukoa izateko anbizio hutsarekin eta ez beste zerekin, eta hori ja nahikoa dela iruditzen zait. Bueno, hementxe musikari gazteek aipatzen zuten, ez? Zer ikasi duten eta zenbat jaso duten egitasmotik, eta nik orain sakondu nahiko nuke hiru lan lerrotan, ez? Ze proiektuak baditu hiru lan lerro eta hori oso interesgarria iruditu zait, sortu, ikasi eta plazaratu. Ze dena da garrantzitsua behin hementxe elkarrizketatu genuen aktore batek, Javi, ai, orain abizena ez zait aterako, Javi komentatu zigun Euskal Herrian asko sortzen dela eta badaudela proiektuak eta egitasmoak sortzeko, eta orduan ba agian antzerki obrak edo sortzen zirela, baina gero ez zegoela laguntzarik antzerki obra horiek plazaratzeko eta jira egiteko. Javi Barandiaran. Javi Barandiaran Carmelen egiten du aitaren papera. Bai, eta ez zitzaidan abizena ateratzen, baina bai Javi Barandiaran zen, eta horregatik agian iruditzen zait bereziki interesgarria zuek egiten duzuena, ez? Zuentzat hiru alor daude eta hiruak dira garrantzitsuak: sortzea, ikastea eta plazaratzea. Hoi argi izan duzue hasieratik? Bai, egia esan da Kulturaz Kooperatiban ditugun proiektu guztiek hiru arlo horietara bideratzen ditugu. Bai, iruditzen zaigulako sortzea oso garrantzitsua dela, baina garrantzitsua dela baita ere, ba, sortzen den hori, ba, plazaratzea eta azkenean, ba, herriko jendeari ere guk herrian eta eskualdean lan handia egiten dugu eta herriko jende horrek ere, ba, ikus dezala sormen horien emaitza hori, ez, azkenean. Orduan, lehenengo hanka sortu, honek esan nahi du, ba, izena ematen duen edo parte hartzen duten talde bakoitzak dinamoa sormenguneko soinuaren eremua erabiltzeko aukera izango duela entseguak egin eta zuzenekoak prestatzeko. Gero daukagu ikasi eta hemen bi formakuntza jasoko dituzte, ezta? Nolakoak izaten dira formakuntza hauek? Hori da, orain arte formakuntzak izaten ziren, izango dugu, azalpen aldetik gehiago edo esperientzia partekatze aldetik, eta aurten hemen ere berrikuntza bat sartu dugu eta formakuntza teknikoa izango da, ba, San Agustin Kulturgunean izango den kontzertu baten zuzenean biziko dute, ba, nola den Bai, badirudi konexioa galdu dugula momentu batean, saiatuko gara hau berreskuratzen, eta segituan izango dugu Amets entzuten jarraitzeko aukera. Bai, Amets entzuten zaitugu. Bai? Bai, aurrera. Bale, hori da. Ba, hain izan esplikatzen aurten tailer teknikoan berrikuntza bat izango dugula, eta taldeek izan aukera, ba, San Agustin Kulturgunean izango den zuzeneko baten aurreko, ba, soinu probaketa, teknikoen prestaketa, hori guztia gure teknikoen bitartez bizitzeko ikasten duten bitartean. Eta horrela, ba, parte teoriko hori izatetik gainera, ba, praktikoa izango dute. Eta sormen, tailer artistikoan gauza bera. Ba, esperientziak partekatzeaz gain, aurten bertan, ba, dituzten abestiak edo nahi dituzten gomendioak, barkatu, artista hauekin, gonbidatu izango diren artista hauekin, ba, elkarbanatzeko aukera izango dute eta momentuan sortzeko. Eta ondoren prozesuaren emaitza plazaratzea. Egitasmoaren parte izan diren talde guztiek emanaldi kolektibo bat eskainiko dutela badakigu 2026ko ekainean, Azpeitiko plaza nagusian, ez, zuk aipatzen zenuen bezala, baina gero irakurri dugu baita ere zuzenekoan soinua grabatuko dela eta taldeek nahi duten abestiaren nahasketa jasotzeko aukera izango dutela. Eta gainera, hau ere gure entzulek jakin behar dute, Arkupe Hotxek egitasmoak talde irabazle bat izango duela, eta talde irabazle horrek San Agustin Kulturguneko oholtza nagusia musika talde ezagunago batekin partekatzeko aukera izango duela. Beraz, sekulako oparia hau taldetxo gazte hauentzat, baina baita ikusleentzat ere. Entzuten ari gara parte hartu duen talde horietako bat, Karena taldea, nolabait hasi berrien ordezkari horietakoa, eta San Agustinen jotzeko aukera izan zuen. Ez al zara inoiz, ez al zara inoiz, galtzaile izan. Ederragoa da eskutik galtzea, irabazle izatea baino. Orain ez dugu besterik, dantzarik gabeko dantzaldi bat baino. Esan bezala, Karena entzuten ari gara, nolabait proiektuan parte hartu zuen talde hasi berriago horietako bat, hemen bigarren kafean elkarrizketa akustikoan ere izan genuena. Baina Ametxekin jarraitzeko aukera badu. Bai, eta Karenak ere, ba, bueno, aipatzen genuen bezala eduki zuen zorte hori, ez? Egitasmoan parte hartzen duten taldeek esan dugulako emanaldi kolektibo bat eskainiko dutela, gero gainera zuzeneko horren soinua grabatu egingo dela eta taldeek nahi duten abestiaren nahasketa jasotzeko aukera izango dutela, baino ikusi dugu hemen badagoela baita ere saria edo oparia edo, bueno, ez dakit, arkupeko hotxak egitasmoko talde egitasmoak talde irabazle bat izango duela, Amets. Hori da, azkenean ba, proiektuaren ondoren ba, emaitza guk baloratzen dugun ba, emaitza potoloena izan duen talde horrek hurrengo urtean zehar ba, beste talde handi baten ba, telonero edo aurreko talde bezala jotzeko aukera izango du San Agustin kulturgunean bertan. Ba, bueno, ekainaren 13ko kontzertu horrez gain, ba, publiko handia dagoen kontzertu batean zuzeneko hori eskaintzeko aukera izateko. Jo, ba hori gozatua ederra taldeentzat, baino ederra gozatua baita ere ikusleentzat. Gu hemen ari gara egitasmoa aurkezten eta egitasmoaren informazio guztia jasotzen, baino entzulei esan beharko diegu zer egin behar duten izena eman nahi balin badute 2026eko deialdi honetan, Amets. Hori da, ba, izena eman nahi izan ezkero kulturaz.eus helbidean dago zabalik formularioa betetzeko urtarrilaren 18ra arte. Ba, epea hortxe parte hartu nahi duenarentzat eta Eta informazio gehiago kulturaz.eus webgunean bertan topatuko duzue. Nik hemendik batetik eskerrak eman Ametxi tartetxo hau hartzeagatik gurekin egitasmoa xehatzeko eta bestetik animatu gure entzulei, ze badakit entzuleen artean musikari asko ditugula eta proiektu oso ederra dela bertan egiten duzuena. Bueno, kooperatiban egiten duzuen guztia bezala. Beraz, entzule animatu zaitez, izen ematea urtarrilaren 18ra arte ireki zabalik dago eta. Amets Sorazu, mila esker guretzat tarte hau hartzeagatik eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko zuei. Eta Karenaren kantua bukatu bezalaxe, guk ere aurrera egin behar dugu. Azken 15 minutuak entzuleok, bihar Durangoko azokan izango gara, eta ba, oraindik gauza asko dauzkagu zuekin elkar banatzeko minutu hauetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola. Kontrola, barkatu. Egia da, Bai, ze, oso ondo egin kontrola. zuela lana, Iker. Bai. Hasi zara? Aspaldi ez nuela esaldi hori entzuten. Bai, pertsona ona naiz. Lehendabiziko kantu honetan, ez, Aulen kontrola honetan, bueno, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Phaserra. Phaserra da? Bai, Ba, begira. ez duzu ondo egin zure lana. Phaser the Tyrant. Ah, bera gustatzen zait. Ze hemen ikasi egiten dugu. Bai. Zein da flangerraren eta phaserraren arteko desberdintasuna? Nik phaserra dutela. ChatGPT. Ba, oso antzekoa. Bai, efektu Efektu oso antzekoak dire, baina bai, ez dakit zehazki zein den. Bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena, eta Ah, berak eta Ordunen ere jotzen duena, tarteka. Bai, eta tartezka ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabino etortzen da. Eta berak esango, osea, erantzungo lizuke zer den, baina nik Edo bestela YouTubeen Hego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sakonegiak dira euskal entzule medioa ulertzeko. Ba, Orduan, bueno, ba, jarri lerro pare bat eta listo. Medioak. Ez da. Ergatiboa. Egia da, egia da. Bai, barkatu. Ze gaizki. Jode, ez dut euskarako. Beitu, hemen gauza bat aitortu behar dut. Oso ona. Gauza bat aitortu behar dut. Claro, ez, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta orduan horrek horrek ez du balio. Ez, gauza bat aitortuko dizuet. Iaz gazteleako C2 maila eskuratu nuen eta Gazteako? Gazteleakoa. Ah, gaztelerako. Bai, Ah, gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oraingoz euskarakoa lortu arte, puto español de mierda. Ados. Naiz Irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Goizeko 11:47 hementxe zuzenean Naiz Irratian entzuleok, ba goaz aurrera ba. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Ba, entzuleok iritsi da, Gabonekin bezalaxe, Gabonekin iristen da, ba, Gabon aurretik iristen da, ba, Durangoko azoka, Gabon aurretik iristen dira Ferrero Rocherrak, Hoixe esan behar nun, bonboiak, turroiak, egutegi horiek izaten dira egunean bat zabaldu behar duzula eta dena jan. Adviento edo, ez dakit. Bai, hori da, baina egia da, ba, nik txikitan denak batera irekitzen nituela, Ez daukat, pazientzia lantzeko ona izan daiteke, baina ez naiz ni pazientzian iaioa. Baina badakizu zer iritsi den dagoeneko? Aretxabaletako merkatarien Gabonetako espota. Oh. Zaindu deigun geurie eta haze espota osatu dutena. Goiti bera entzungo dugu, ikusi ere bai, streamingez jarraitzen gaituzuenok, ze aurten ere danba eman dute. Ahí ba. Aretxarteko bonue. Honek esan gure dau Gabonak ailegetier dazela. Gure amak esate hauen, Gabonetan apur bat triste jartezala, garai bateko komertzio txikinek itxite euselako. Loeton drogerixie, Juan Ramon da Maijosen karnizeixie, Puitan inprentie, Angelinesena. Baina bizirauteko, iragana ahaztu barik, aurrera begiratu biherra hauela. Eta horregatik, ni, egun baten, ez dakit zeatik, zutitu eta aurrera begira, hainiketan hasi nintzen. Hasieran herriko auzoetatik, Arientzatik, Arkasotik, Isurietatik, eta baita Kurtzebarri puntatipe. Ta hola, bestei barik, poliki-poliki, jentie batzen hasi zan gure hainiketaldira. Hasieran gutxi batzuk, baina konturatu orduko jente mordu egeuken atzien. Eta bukaerarako ehundaka herritar batu zien gure hainiketaldira. Danak komertzio txikinen alde hainiketan. Aurrera. Eta aurrera. Eta aurrera. Garai bateko komertziantiek pozik egongo lieke. Gure amak esaten dauen moduen, zaindu deigun geurie. Ba, Mesedez. hauxe, oso ona, ze kabroia danke barrastie. Ze ona, ze ona. Ze anitza den bere interpretazio gaitasunean. Bai, eta ze ondo hemen Forrest Gumpen, bueno, pertsonaiaren bertsio hau egiten, zoragarri. Bai, pixka barneratu baita korrikera ere, eta bai, ederra. Eta bejonde jola ba, Aretxabaletako merkatarien elkarteari. Ze uste dut egiten duten lan honek, Aretxabaletan bertan eragin izango duela noski, eta herriak horrelako zerbaiten aurrean erantzun beharko duela, ez, kontsumo konpromiso hortatik, baina esango nuke Euskal Herria osoan ere hau ikusten duenak, sentitzen duela dei hori, ez, eragiten duela, komertzio txikian, Aretxabaletako mugetatik askoz haratago, ez? Zalantzarik gabe, eta nola, Bihurtu den, ez? Bideo hau denontzat oroigarri bat, egun hauetan hain garrantzitsua den oroigarri bat, ez? Komertzio lokala badago, existitzen da, eta erosketak egin behar badituzu, eta egia esan ohituraz etxe askotan egiten dira erosketak urte garai hauetan, ez? Agian urtean zehar erosten ez dituzun gauzak, erosten dira urte garai honetan, ba ez dakit, beste denda erraldoietaz haratago ere, denda txikiak ere badaudela, eta bertan erostea, aukera paregabea dela. Zoragarria iruditu zait bideoa, esan bezala Forrest Gumpen, bueno, ukitu hau eman da, eta hortxe banku batean eserita Kepa Errasti bera, eta Angelines López. Aretxabaletan bertan denda bat eduki zuen emakumea, ez? Osea, ze, bueno, omenaldi polita Angelines hor dago, isilik Keparen ondoan, baino kamarak enfokatzen du. <laughs> Bai. Eta Aretxabaletako jendearentzat da begira hemen, Angelines, berak Ultramarinos, denda, eduki zuen, eta hementxe, ez, eredu, aipatzen den guztiaren, eredu gisa hor Angelines, beraz, bueno, ederra, eta jo, ni hunkitu egiten naiz, egia da, musika, soinu banda honekin hunkitu egiten naizela segituan, baina bideoa zoragarri, eginda dago, eta hemen gertatzen dena da, ja hurrengo urtean ez dakidala zer egingo duten. <laughs> Ze aurreko urteetan egin dute, urte batean egin zuten Braveheart estiloan. Beste egun batean horrela lapurreta izan zen agian, ez dakit, La Casa de Papel edo horrelakoak etortzen ziren burura, ez? Lapurretak irudikatu zituztelako. Bueno, beti hortxe, egiten dituzte, bueno, egiten dute magia, eta orain urtebete geratzen da hurrengoa, ezagutzeko, eta ni ja gogotsu nago, baina bueno, dasta dezagun aurtengoa, oraintxe kaleratu dutena, ederra da, zaindu daigun geurie hau, eta joe, ze ona eta irudiak ederrak, AZ Visual Media ekoiztetxeak, egin du, eta orduan, beraientzako ere, txaloak, eta txaloak herritar guztiei, ze korrika dago Kepa Errasti eta atzean jende pila badago korrika. Bai. Jarri ditu, ez dakit. <laughs> Oso graziosoa egin zait, ze lehenengo korrika hasten direnak dira oso runnerrak, erlojuan, on ematen ez, ja lehenengo pausotik neurketa egin dezan beraien, bueno, pulsometro edo danako katxarro horrek, eta gero ja hasten da jendea pixka bat herrikoiago korri egiten, ez da? Bai, niretzat bai, ze garrantzitsua den, jo, aipatzen ditu, bueno, itxi diren komertzioen izenak. Hoi da. Eta seguro nago herri guztitan denok daukagu buruan, ba, buen izen batzuk. Bai. Komertzio ja ez direla existitzen, edo itxi zirela. Bai. Ba hori iritsi zelako horrelako makrozentro bat edo horrelako zeo zer. Eta ni unkitu naiz entzuten Angelinesena edo karnitzerina edo bestea edo bestea, ez? Bai. Porque nire burua etortzen zaizkit, ba, bueno, auzoko komertzioaren bat edo herriko komertzioaren bat ja ez dela existitzen. Bai, eta egia da hemen esfortzu kolektiboa egin behar dela, Hau zela, badagoela ardura bat noski instituzionala zalantzarik gabe, lagundu egin behar zaie, komertzio hauei laguntza behar dute, eskaini behar zaie, ba ez dakit, batzuei agian alokairurako laguntzaren bat, besteei agian digitalizaziorako bidean, hori ere egiten da hainbat, herritan, ez? Ze batzuk agian ez daude ohituta eta ez dakite ez da nondik hasi online denda bat jartzeko, baina agian aukera polita izan daiteke, ez? Ze agian, ba, kontsumitzaile batzuentzat arazoa da, ba, begira, eske denda honen ordutegiarekin ez dut bat egiten. Bueno, baina denda honek, herriko denda honek online denda baldin badauka, ba, agian hortik egin dezakete eskaera edo dana dalakoa. Bueno, zalantzarik gabe instituzioetatik, lagundu egin behar zaiela merkatari hauei, baina ez ezagun ahaztu kontsumitzaile bezala ere gure ardura dagoela eta dena ez dela, kanpotik datorren laguntza, baizik eta, askotan aipatzen dugun bezala gure diruarekin, gauzak aukeratzen ditugu eta erabaki asko hartzen dira txanpon baten truke. Eta guk ere pentsatu behar dugula horretan. Ausartak izan behar dugu guk ere horretan, ze ausardia puntua falta da, edo behar da horrelako erabakiak hartzeko, erabaki politikoak eta oso gertutik eragiten digutenek. Agur esaten hasiko gara, ausardiaz hitz egiten Izaki Gardenaken azken lanaren ausartenak, kantu honekin egingo dugu azken, txanpatxo hau eguerdiko 12etara bidean, guk segituan, traste guztiak askatu, poltsa guztiak bete, maletak bete, eta Durangoko azokara bidean jarriko gara entzuleok bihartik, astelehenera, hainbat eta hainbat, gonbidatu, artista, sortzaile, lagun, gurean izango dituzue, eta eurak ikusgai Naiz Irratiaren, webgunean, bertan Esan da bezala, bideo streaming bitartez, multikamara formatuan, eta gozo-gozo, Imanol González Gurrutxaga lanean ba, franko jarriko dugu, eta zuei, ba, gure sortzaileen ahotsa helarazteaz gain, gure sortzaileen aurpegiak, keinuak eta xehetasun guztiak helarazten ere saiatuko gara. Mai Gorostiaga Pozo datorren ostegunera arte. Plazer bat, gozatu Durangon eta hartu tarte bat zuentzat ere. Hartuko dugu Palentinon tartetxo bat, Mai. Eskapatzen baldin bazara, hantxe ikusiko dugu elkar. Palentinon, eta taloen ilaran, eta sushian, eta beste hontan, eta beste hontan. Aukera asko ematen ditu Durangok. Zenbat kontzertu ikusteko aukera, zenbat gogo hainbat jende zuzenean lehenengoz ikusteko ere. Eta nik oraindik ez dut erabaki ze vinilo erosiko dudan, baina lehengo urtean hiru erosi nituen, ea aurten ze beste hiru erosten ditudan. Goiuri, zure Durangorako outfita atetik sartzen ari da. Bale, ba no! Entzuleok bagoaz, zaindu asko eta bihar ikusiko dugu elkar. Besarkada estu estu bat eta zaindu asko, eh? Informazioaren txanda oraintxe, Naiz Irratian bihar hemen gehiago. Keep calm and bigarren kafea.